Sarean zehar 225. Nork esango zuen 2017an Nokiak mugikor bat salduko zuela berriz, bere mugikor klasiko bat, deiak bakarrik egiten dituena, ez du WhatsApp erabiltzen, ez du internet konexiorik ezta, eta hainbat mugikor, hainbat gailu salduko zituela. Aste honetan irakurri dugulako, azken asteetan zehar, nahiko mugikor saldu dituztela bere azken bertxokoa. Badakizu hori ez duela WhatsApp eta horrelakoak, saldu dituzte, zergatik? Ez dakigu, jendea deskonektatu nahi duela edo ez daki zer gauza esaten dute. Dena den, mugikor berriak ere egiten jarri dira eta Android berreskuratu dute Nokia izanez, orduan horri buruz eta beste gauza gotxui buruz itxengo dugu aste honetako sarean zehar 225ean, orain hasten dena. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu, Ekitaldi bat kontatu? gure hankasartzeak kritikatu, Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Sarean zehar 225 honetan berrien atala asteragoaz, pasaren astean hartu genuen atsedenaldiaren ondoren, hemen, bueltan gaude biok ere, nire alboan, nire aurrean, kasu honetan Borja Arbosa dagoelako. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Pasaren astean egon zinen larun batean errege kopako finala ikusten, ez da? Bai, Madrilen, bai. Ze moduz? Bueno, oso polita, gainera da bigarren aldia, nagoela orain dela 2 urte Bartzelonan baita ere egon nintzen ikusten, eta oso ambiente polita da afizioekin eta oso festa handia. Galdetu dezakezu ze egin dudan ni. Zer egin zenun zu? Ni egon nintzen Bilboiriako lagunekin, haien 20. urte urrena ospatzen, Nebikendi plazan egin zuten horrelako saio berezi bat, eta egon ginen teknologiari buruz pizka bat hitz egiten. Ni egon nintzen teknologiari buruz pizka bat hitz egiten, jan genuen behar zen guztia eta gehiago, eta oso ondo pasa nuen. Zu gogoratzen duzu, por cierto, pasaden programan ni esan nizuna estudio honi buruz? Ointxe bertan ez. Estudioan ez geundelako baita ere Donostin egin genuen. Estudioan ez geunden, Kataluniako plazan, urruan zeintzen, eta ni esan nizun estudio honetan obretan geundela, bitartean, bideoa egiteko eta kamera bat sartzeko eta bar. Bai, horrelako zerbait gogoratzen dut bai. Hor daukazu, kamera, kaixo, ordenagailua, entzule ikusle guztioi. Emisioa bideo, emisioa kodeatzen adituen ordenagailua, eta en fin, zuzenean, badirudi zuzenean gaudera YouTubeen. YouTuberrak bihurtu gara? Bueno, Zineste zina, YouTuberra gara. Ez nago oso ziur jartzen duelako hemen sin conexión, eman
Baina programa... Zuzenean, orduan sartu behar naiz YouTubeen eta sintonizatu gure programa ointxe bertan nire burua ikusi zuzenean. Bai, suposatzen da, baiet. Ez du hori jartzen YouTubeen, baina ni suposatzen dut zuzenen gaudela. Bai, zuzenen gaude. Bai. Vale, oso ondo. Hori jakina esazue entzule guztiek horrelako saio batzuen zatitxo batzuk jarriko ditugula YouTubeen. Saiatuko gara, maiz egitea, ez ustea hor abandonatuta oraino... Jarraipen pizka bat. Orain arte zegoen bezala gure YouTubeko kanala, saiatuko gara hori, jarraitasun pizka bat ematea, honi, aber, ze ateratzen den. Eta ja berri teknologikoetara sartuz, gure lehenengo berria, gidoia non utzi dudan, hemen. Gure lehenengo gidoia... Bai, lehenengo gidoia ez da, hainbat gidoi egin ditut, oso ondo Inigo. Eta ikusleok hemen ikusteko nola egiten ditugun gauzak. Hau da, Inigo irekitzen du Drive egindako egia esan, besedes... A ber, momentu bat. Hau egiten dut, montatzen dut, eta gero ja berak erabakitzen du ze berri egingo ditugun eta zeintzuk ez. Begira, ikusi dezakezun bezala, hainbat daude listado bat. Lehenik eta behin, pantalla YouTubeen ez da ikusten, eta bigarrenik... Nola esetz? Ez da ikusten edukia, bakarrik ikusten da pantalla txuri bat. Hartzen dut ni. Vale, dena den, Sarean Searen egiten ari dugunari buruz itxegin nahi baduzu, ni jartzen dut Sarean Sear Insiderreko sintonia eta itxegiten dugu. Hau ja da Sarean, hau ja bihurtu dugu Sarean Sear Insider orokor bat. Vale. Zu eskatu duzu, venga. Sarean Sear Insider. Eta hau ez dago prestatuta. Begira, hitz egiten baduzu, zenbat gauzei buruz, zenbat gauzak udeatzen ari ditudani buruz, gauza guztiak kontatzen dituzu. Bai, klaro, ni pantalla batean daukat Drive eta ikusten ditut zuk jarri dituzun berriak komentatzeko, baina eske orain txabertan dauzkat 3. Gidoia, musika erreproduktorea, eta grabatzelea eta 3 gutxi gora bera kontrolatu behar dira. Eta gainera bideoarekin beste ordenagailu bat daukat bideoarekin. Bai, baina hori bere gauzak egiten ditu eta zuia ez duzu, batzutan begiratu zuzenean jarraitzen badun, hor grabatzeko programa grabatzen du, eta musika jartzeko, kontrolatu behar duzu zein musika jarri beharko diren, eta gidoiari buruz egin behar duzun bakarra da, kontaidazu Borja, zeintzuk dira azte honetan gertatu diren berriak, baina kontrolatu behar dituzu baita berriak, eta horregatik ikusi behar dituzu lehenengo, eta esan, orain komentatuko ditugun berria, nire azalatik agertu diren lehenengo momentuan pentsatu dudan berri izango da. A ver, zu ze zuzendaritza daukazu hemen saio honetan? Edukien zuzendaritza? Edukien zuzendaritza. Orduan, kontrolatu beharko nun zeintzuk dira edukiak. Nor dauka zuzendaritza orokorra? Bueno, hori ez duzu inoiz esan, Orduan, hainbat gauza... Zure aurkezpena ni zuzendaritza, edukien zuzendaritza nagoela, eta zu Inigo Sendino zaela, baina Hombre, ez dute esango Inigo Sendino saioaren zuzendaria. Esan beharko duzu. Hori ja ego oso altua izatea da. Orduan, ez dute esango... Zure kargoa errespetatu? Zu nire kargoa errespetatu behar duzu, barkaidazu. Baina, en fin. Dena den,
bai, batzutan, joaten zait gidoia, barkaidazu Borja, mesedes. Ez que hau ezinezkoa da, ez dago atxeden aldirako momentu bat ere. Bueno, hasiko gara berrien atalekin eta atalarekin. Bai, ama piku minutu dara matxagula... Badakit ez dagoela... Bakarrik zazpi, baina... Badakit ez dagoela berri handirik aste honetan, baina ez da gauza entzulei esateko... Bueno, ja kontatuko dugu gure bizitza orokorrean. Itxori ez da hitz baimendu bat, Zein, gutxi, asko... Berri gutxi dauzkagu, komentatuko ditugunak, eta, a ber, badakizu batzutan berri gutxiekin kriston parrafadak esaten ditugu, orduan? Errespetu bat? Gurea bai dela berri txarrak eta ez grupo musikala. Ojalá. Eta txiste horien egun nuen baita, ese plagio da, hau. Zer egiten ari duz honetan. Borja, kontrol pizka bat. En fin, berri teknologikoetara bueltatuko gara. Edo hasiko gara. Bai, edo hasiko gara, edo 10 minute bako ditugu hemen eseri buruz hitz egiten. Vale, bueltatuko gara, orduan. Lehenengo berria, komentatuko dugun lehenengo berria, pasaden programetan komentatzen ari genuenarekin erlazio nahiko dauka. Bai, batez ere, izenburuak esaten duelako, Kantabriako autonomia erkidegoa izango duelako euneko estaldura zuntzen etxera bai, bere azpiegitura garatu edo jarriko dituela etxe guztiak Kantabrian izateko zuntz optikoa. Hori da gauza. Bai. Inork ez daukana gaur egun, gutxienez Espainian, ez da? Agian Ceuta edo Melilla bai. A ber, autonomia erkidegotan ez, hori argi dago. Bai, egia da, herri batzuk bai dauzkatela haien zuntz sare propioak, eta gero hiri handiek bai daukatela euneko estaldura. Orduan, bai egia dela, Kantabrian, hau nahiko berria dela, 3 enpresak sartu dira hemen akordio honetara, esan dezakegu, Ibiocom, Biesgo eta Adamo. Adamo gutxi gora bera teknologiaren munduan ez da berria, batez ere haiek ematen dutelako zuntz optikoko konexioa, baina operagailu tradizionalek ematen dutena baino askoz handiagoa, bueno, askoz abiadura handiagoarekin, eta presio ez da oso garestia, baina herri eta hiri konkretu batzuetan egiten dute haien. Orduan, Adamo operagailu bat da, Movistar, Orange eta Vodafone bezalakoa? Bai, horrela da. Adamo adibidez Euskadin, Eibarren dago batez ere, Eibar daukalako zuntzeko sare neutral bat. Orduan, edo zein operagailuk eman alditu haien zerbitzuak. Orduan, bereie bakarrik kontratatzen dute, edo batez ere kontratatzen dute operagailu neutral batekin? Eibarren bai. Eibarreko udalak kudeatzen du konexio hoiek, eta operagailuek kontratatzen dute, subkontratatzen dute, beto esan da konexio hoiek, bueno, Eibarreko udalak. Ez dago guztiz gaizki, eta baita ere ez dago guztiz gaizki jende guztia. Barkatu. Zer? Baina hori ez da, hauek eramango duten modeloa. Hauek egiten ari dute, Biesgo eta Ibiocom egiten ari dute haien sarea Adamoren txat, eta suposatzen da ez dutela, bueno, bezalduko dutela, baina lehenengo momentuan Adamoren txat izango dela. Hau da, Ibiocom eta Biesgo jartzen dute argiaren azpiegiturak, eta Adamo aprobetxatzen du argiko azpiegitura hoiek hor zuntzan sartzeko? Ez da guztiz horrela. Ibiocom eta Biesgo jartzen dutena da Biesgo bai azpiegituren jakintza hori eta diseinua. Argindarren azpiegiturak berez dauka Red Eléctrica Española. Orduan, Red Eléctrica Española edo udaletxek, depende nola zatituden. Baina haiek egiten dutena da hori diseinua eta arkitekturarekin gauza gehiago daukan, erlazio gehiago daukan
dauzkaten gauzak. Gauza garrantzitsua da proiektu honen bidez 3 urteetan, urrengo 3 urteetan lortuko dutela Kantabriako etxe bizitzen 100%an egotea, bai bere zerbitzuak eskaintzen, baita ere hirugarren enpresei azpiegitura hau alokatzen, ezta? Ba, horrela da. Eta bai, aurkezpenean zehazki esan dute, hori, haien sarea beste operagailuei irekita dagoela ere. Bai, orduan, operagailu neutral bat bezala baita ere posibilitate izango dute operatzeko. Bueno, operagailu neutral bat baino gehiago, esan dezakegu, ba... Pero Movistar egiten duen bezala, bere... egiten zuen bezala, bueno, egiten du oraindik, ez? Bai, egiten du, baina ez dute operagailu gutxiek erabiltzen dute ja neba aukera hori. Ose, azkenean Vodafone eta Orange garatu dute, eta MásMóvil beste partetik baita. Orduan, ba, bueno. Hori izango da etorkizuna Kantabrian. Espero du Euskadin baita ere ez, eta nik adibidez Euskaltelekin saiatu naiz konexioa pasatzen nire etxe bizitza dakizunez bezala herri txiki batean dagoena, eta esan dute barkatu baina ez daukagu aukera. Claro, baina eske horrela da. Hauek egiten dute despliegue oso altua, oso zabala, bi gauza direla, eta batetik Kantabrian nahiko jende gutxi bizi da, batzuk Santanderren, baina ez guztiek. Orduan, beste herrietan ere jende asko bizi da. Orduan, ez da Araba bezala, Araban zerbait egin nahi baduzu, Gasteiz egiten duzu, eta jazta. Eta 80-90 daukazu jaztalita, bakarrik Gasteiz estaliz. Eta beste partetik gertatzen dena herrietan da normalean, hori zerbitzu unibertsala egon behar dela, telefonika zerbitzu unibertsala ematen du ADSL bidez, eta listo. Baina, bueno, horrela dago gauza, ez dakit, interneteko... Bai, urrengo berri batera pasatu dezakegula. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta Europar Batasunaren berrian, konexioi buruz hitz egiten jarraituko dugu Wi-Fi for EU proiektu berria aurkeztu duelako aste honetan Europar Batasuna. Bai, hori da, Europar Batasuna aurkeztu du bere Wi-Fi for EU proiektua 2020 urtean izateko Wi-Fi doainik Europako kapital hiri handietan. Hiriburu, barka. Bai, hiriburu handietan, eta, bueno, gutxienez proiektu... Zergatik ez dago hemen Go Westeko sintonia eta Europar Batasunarena? Erabili beharko dugu momentu batu, eta batzuetan. Go West through the Europe. Go West through the Europe. Go West through the Europe. Go West nahi duzu, venga, Go West jarriko dizut, venga, ala, Go West, pesau. Go west, like this peace there. Go west, lots of hope there. Go west. Non egongo da gure laguna Genaro, Non egongo da. Kartzelan, bere etxean, imagina dezagun. Sun is winter time. Go west, we will do just... Bueno, berria komentatzen jarraitu nahi duzu edo sintoniekin egoko gara. Bai, datu batzuk eman dezakegu, adibidez 120 milioi euroko aurrekontuak egingo dela, noski erosi eta instalatzeko beharrezko ekipamendu guztia, eta baita ere, hiriak, horrelako wifi zerbitzua eskaini nahi dituzten hiriak, eskatu aldutela Europar Batasunean prozesu burokrazia gutxiko prozesu batekin. Europar Batasuna eta burokrazia gutxi. Ez. Eta bitartean gogoratzen baduzu 2020 urterako egin beharko da urrengo satikizun digitala. Bai. Eta urrengo 15 egunean izango dugu ruminaren bukaera. Hori egia da. Ekainaren 15ean rumina bukatzen da.
oso barregarria izan Hemen da. ja aleluyaren musika beharko dugu, ez? A ber, hainbeste gauzetarako ez dago. Mesedez. A ber, gauza izan da, azken egunetan, operagailu bakoitzak esan duela, gu roamingak eintzen dugu, ze onak garen, eta benetan saldo behar dute. benetan zen, en plan de, ja, eske behartuta zaudete roamingak eintzen Europan. Beste partetik, 2020-ko, Batzuk kendu dute 15 egun lehenago. ala, zenbat diru galera izango dituzten, ala, ez dut sinesten. Begiratu. Zeintzuk izan dira? Oraindik ez nago ziur Vodafone egin du edo Ala, Vodafone zenbat diru galera. Agian Vodafone ez, baina... Ez dagoen ez, Europako, Bueno. ez herrialde batean ere ez, eta Uste dutela- akordio asko egin behar dituzten ez. Ja zaitez pikutara. Auperagailu batzuekin, claro, es que, ai, Bueno, inozoa. Vodafone ja marketing egin du roaminga kentzeko, ez bakarrik Europar Batasunean, baizik eta, bueno, Ingalaterran egin zuen orain dela zenbat, pasaden urtean, eta baita ere Amerikako estatu batuetan, ez? Horrelako zerbait goratzen dut, horregatik esan behar dut, Vodafone izan dela Espainiako kompainia pioneroa roaminga kentzen. En fin, beste Irakian, partetik, komentatu duzu... ze komentatu duzu? Bai, zatikizun digitalarena, eta ja nahiko zoratuta gauden Sintonia guztiak sartuko ditugu. Jarriko dugu Komediaren Klubarena. Komediaren Kluba! Gaur interneteko zerbitzu orokorra. Orokorra, unibertsala, ez dakit. Benetan, sintoniaren... Benetan ez da batere nabaritzen ikusle entzuleok inigori ez zaiola ez gustatzen sintonia hau, Berriz hartzen dugu. Ez, programa bat egiten ari gara, kontxo. Kontatu beharko dugu zerbait momentu batean. Gaur badirudi ezetz. Ez. Bueno, a ber, sintonia jarri dut ez lurreko telebista digitala dela eta baizik eta beste arlotan, bueno, gobernuaren beste arloetan, gobernuaren parlamentuaren beste arloetan, hobeto esan da, eztabaidatzen ari dutelako, gobernuak egin duen proposamen bat, esan ez, 2008-ako izango dugu 30 megako interneta edonon, eta Ciudadanoseko taldeak galdetu nahi zuen nola. Eta nire barrea oso handia izan da. Pentsatzen nola kontxo emango duten 30 mega edonon. Bueno, leku guztitan. Zerbitzu unibertsala ditzen den. Kantabrian hasi dira ja, ez? Agian beste batek egiten du lana beraien... Claro. Beraien ordez eta ja ez dute zer egin behar. Adamos bere sarea jartzen badu Espainia osoan, claro, normal, bai, oso... Dena konponduta. Claro, Adam hori ordaintzen diogu, baita ere, bere grazia dauka, Adamo dela konpainia nahiko txiki bat, despliege logikoagoak eta hobeagoak egitea Movistar baino. Movistar leku batzutan ez du egiten behaien printzipioak Agian direla eta. subentzionatzen du zerbait Kantabriako gobernuak. Bai, 40 milioi euro ez, horiek Adamo jartzen ditu. Bueno, zerbait. Ez que gainera Kantabriako gobernuak bakarrik jartzen du irudia, tio. Ez dut ulertzen. Total, gobernuak zer... Revilla for president eta horrela izango dugu guztiok zentzako konexioa etxean. Bueno, 2008ari buruz hitz egiten baita eta zatikizun digitalari buruz. Suposatzen da zatikizun digitala gertatzen denean lurreko telebista digitala beste estandar batera pasatu behar dela. DVB-T deitzen denatik DVB-T2 deitzen denara. Eta horrela, hildoarekin jarraituz, beste horri bat komentatu dezakegu, urrengo asteburuan,
Asteburu honetan dela, asteburu honetan. bai. Pasaden asteburuan, hobeto esan da. Bueno, zuzenean ikusten ari bazarete emisioa. Ez dago inor zuzenean YouTube. Bukatu da konexioa? Ez, baina bakarrik bi ikusle daude. Zu eta Mikel Carmona gure teknikaria. Bueno. Orduan, ez dago inor Eta hori gehiago. ja ez da grabatzen gero, edo... Bai. Baina, Bueno. esan nahi dizudan... Oraindik ez bada gertatu. Bueno, denboraren zera alde batera utzita, gauza da... Championseko finala, Championseko finala, ekainak 3... larun batean. Ekainaren 3an jokatzen dena, lauka resoluzioan emango dela DVB-T2 sistemaren bitartez. Eta zuek pentsatuko duzu, eta hori ze kontxo, non kontxo. Ba, ze kontxo, teknologia berri bat, basikoki, esan da, banda esabalera gehiago daukala, eta abiadura gehiago. Laukako telebista bat badaukat ikusi dezaket? Madrilen, Bartzelona edo Sevillan basaude, bai. Eta Bilbon ez? Ez. Eta bakarrik hiruruen guneetan ez pentsa estaldura gehiagorik dagoen. Eta emisio hori norek egingo du? Movistar Plus, Bein A3 A3 Media. A3 Media. Orduan, bai. irekian egingo dute, eta, Bai, eta aldatuko dute bere kanala emateko laukan? Ez. Gauza da, gaur egun frogetan dagoela DVB-T2 horrekin eta laukan kanal bat dela Televisión Españolako RTVE lauka. Bai. Eta multiple horretan, kakotxen artean kanal horren barruan, beste kanal bat sartu alduela. Eta sartu dute Zer egingo du A3 Mediako A3 Media? Kanal bat justu egin partidua emateko eta iakendu? Bai, sortu dute duela 4-5 egun, uste dute kainaren, Maiatzaren 30ean edo horrelako zerbait, emisioak hasi zituzten bukle batekin jendeak hartzeko kanala, eta horren emisioa iraunduko du, suposatzen da partida bukatzen duen arte. Eta larun batean, larun batean hasi dute, hobeto esan da emisioa, arratsaldeko 7:00. Berri hon bat daukagu, Madrilen, Bartzelona eta Sevillan bizi den jendea azkenik laukako telebista erosi badute, aprobetxatu ahal izango dezakete. Hombre, edo baita telebista badaukate RTV-ko bukle hori ikusel dute. Eta ja bestela... Ez dakit ze emititzen duten bukle horretan, baina buklea ikusel dute, kalitatezko buklea. Eta ja ez dago ordainketako telebistan ez du emititen ez da Netflix edo eta Movistar Plus. Ordainketako telebistan emititzen Formula da... bat. Ordainketako telebistan emititzen da laukan Vodafonen, Movistarren ez dakit, baina Vodafonen bai, Bein Sports bitartez. Orduan Bein Sports emititzen du laukan. Bai, baina bakarrik partidu hau, ez pentsa beste kanal bat sortu dutela laukan, bakarrik partidu hau. Eta ikusi nuen publizitatea Vodafonen, laukan emititzen zituztela partiduak. Vodafone eta Movistar jarri dira ja martxan, sortzen ez, fabrikatzen deskodifikatzileak lauka jasaten dituztenak, etorkizunean laukako dekodifikatziele horiek prest izateko, baina momentuz ez dute emisio handirik egin. Europako batasunarekin bukatzeko azkenengo berri bat entzun nahi duzu? Bueno, depende. E-book erosteko momentuan egongo zara Leicester? Ez. Bueno. E-bookak ez dituzu erosten, ez Amazonen, ez da beste leku batzuetan? Ez. Jakin dezazu, Europako batasunean onartu dela proposamen bat, e-bookak e-booken beza 4% egotea liburu normalak gertatzen diren bezala. Hau da, gauza egoera berdinean egoteko. Zeren eta orain arte 21%, hau da, bez orokorrean zeuden jarrita. Eta hasiko dira 4% batean egoten. Orduan, berri ona Amazonentzako. Amazonentzako ez, azkenean, Amazonentzako diru sarrerak eta irteerak dira, baina inolako eserrik gabe. Hau da, besa normalean ez du... Presioa beti da kontsumitzaileen gan besa barne.
Eta ni prezioa jeitzi dezak, claro. dirua galdu gabe, Hori egia da, prezioa jaitsiko dutela, dirua edota ez galdu jeitzi gabe. egin Mediamar bat, prezioa mantendu eta gehiago irabazi. Bueno, marka bat aipatu duzu, barkatu. eta ez nago ziur haiek oso pozik egongo diren. Gainera ikusi aldute orain zuzenean YouTubeen, barkatu. Belaunikos momentu honetan. Bideo aprobetxatuko dugula, ziur. Teknologia supermerkatu batek. Supermerkatu? Bai, ez? Merkatu... Teknologia asko asalera handiko denda bat. Teknologia asko azalera handiko denda batek egiten duen bezala. Vale, urrengo berrira pasatuko gara. Hostia, nor datorren? Peseto loko, ez! Badakizu zein den nor den peseto loko? Oraindik entzun dut bai momentu batean, baina ez. Bueno, jende famatuaz aparte, famatua behintzat Twitterren, sekulako gatazka egon da aste honetan. Sekulako gatazka. Uberrekin, Cabifyekin, bueno, batez ere taxistekin. Taxistek aste honetan, uste dut astelenean, hogeita bederatzean. Bueno, astelenean edo asteartean. Bueno, astearen hasieran greba batera deitu zuten haien kolektiboa, eta taxista asko grebara joan ziren, eta claro, grebara joan ziren Uber eta Cabifyren kontra. Bai. Baina claro, jendea taxiak hartu behar ditu. Bai. Orduan, ze gertatu da azkenean, Uber eta Cabify bezero gehiago izan dituztela. Bai. Oso ondo, taxistek. Oso ondo. Dena den, manifestapenak egon dira, Bai. violentzia erabili da batzutan manifestapen horietan, orduan ja beste zera batean jartzen ari dugu berria, baina bueno, ez dakit, teknologiari buruz ez dakit ze komentatu hemen, ja beste gauza batera joan da gatazka hau, eta bai Uber, Cabify eta horrelako enpresek jarraitzen dute esaten, bueno, gure lege, osea, gu ahal dugun bezala legea betetzen ari dugu, ez da beten nahi dugun legea, ze gure lege propioa nahiko genuke egiten ari dugun zerbitzua ondo definitzen duen lege bat erabilita eta hori, Bai. baina hortik aurrera hau ez da teknologiaren kontu bat. Ez, bueno, teknologiarekin zerikusia dauka, baina noski hau garraio publikoaren gauza bat da, eta nola garraio publiko hau adaptatu behar da, momentu modernizazio honetara, eta, bueno, baita ere esan behar da, pizkanaka egiten ari duela, zen eta ikusten ari gara nola taxistek baita ere montatu dituzte hainbat aplikazio jendea beren zerbitzuak eskatzeko beren mugikorraren bidez, baina hor ez da bukatzen gauza, zeren Uberreko sistema ez da bakarrik aplikazio bat taxi bat eskatzeko, baizik eta hor barruan dago lizentzien kontua, garraio enpresaren konsiderazio kontua, eta beste hainbat gauza taxiak eta Uber eta Cabifyren gidariak dauzkatela hor gatazka honetan. Eta batez ere, kompetentzia desleal edo lealtasun gabekoa batzuk konsideratu dezaketena. Eta noski, hau konpondu behar duena da legislatzailea. Bueno, horretan utziko dugu berria, ze azkenean teknologiari buruz hitz egiten ez badugu, sin más. Por cierto, uste dut ja saioko puntu honetan barkamera eskatu behar dugula, batez ere gure entzulei, entzuleak irabazle batzuk zarete, osea, kampeoi batzuk zarete, batez ere saio hau entzutegatik. Nola aldatu duzu hor tradukzio... Bai, ez dakit, irabazle, ez dakit. Azkenean, saio hau egiten ari dugu
bero askorekin, hori esan behar Eta da. katxondeo askorekin. Katxondeo askorekin, seriotasun gutxi eramaten ari gu, orduan. Baina seriotasuna izan dugu momentu batean. No? Bueno, ni amaiera polit bat egin nahi nuen, eta azkenengo bi berriak nahiko serio tratatzeko Agidazu. lekua egin nahi nuen, baina ez. Zoaz. Vale, hori. Eskerrik asko batez ere saio hau entzuteagatik. Eta bueno, saioaren, berrien atalaren azken bi berriak komentatuko ditugu. Gauza zen azkenean, hori, beroa zela eta ni kriston beroa daukat gaur, eta hori esan nahi du udako eskaintzak hemen daudela. Nola hilatu dugun temak eta wow. Bueno, udako eskaintzak. Josi. Nork ezaintzen du gauzak? A ber. Nork eskaintzu, ia guztiek. Ni gutxi gora bera denboraren hildoa jarraituz, ikusi nuen pasaren astean Pepefon agertzen zela 19 gigekin eta 500.000 eta bat dei minutuekin Bai. 19 euroren truke, eta aste honetan ikusi dut amena 25 giga ematen dituela deirik gabe 25 euroren truke. Aha. Baita ere 20 mobil oraindik existitzen dena. Bai. 20 mobil? Bai. Hori ja Oraindik telefonika ez du hil? Ez, marka ez. Sartu du, baina operagailuak funtzionatzen du oraindik bere kabuz edo bere izenean. Eta zure 20ko argazkiak berreskuratu aldituzu oraindik, baina... Bai. Borjak ez du egin. Ez, bai, egin dut. Bai. Egin duzu. Bai. Eta gero ja itxi dut, itxita ez bazegoen ja... Zua eman diota kontuari ja! Agur. En fin. Bueno, ala ere, zuek ikusi nahi badituzue horrelako eskaintzak, sartu alzarete amena edo Pepefonen edo 20 mobilen, ez dakit. Baina 20 mobileko... Logui uste dut baita ere... 20 mobileko eskaintzaz duzu azaldu. Ez, hemen txebertan ez doka. Zuke ja zure burmuinean atera duzu eskaintzak eta nuk orain txebertan ez dut gogoratzen. Baina egiten badiogu publizitatea amenari eta Pepefoni inor hemen ordaintzen ez duenez, zergatik ez egin loguiri eta 20iri. Claro. Hori esaten dut ni beti. Berdintasuna guztiontzat. Hori da. Hori? Ze nahi duzu, kontatzea zein da eskaintza? Ez daki. Baina eskaintza bat dute, joan zaitezte eta ikusi. Zerean zer berrunto 25 ez da inoiz existitu. Aztu zuen burmuinetik. Bueno, a ver. Berreskuratuko duzu berri hau edo zuzenean titulolera goaz. Nahi baduzu zuzenean... Ez, beste eskaintza badaude udarantzako, batez ere gure musika streamingean entzuteko. Hau da, Spotify edo eta Google Play Music edo eta badakizu nor gehiago egin du eskaintzak... Tidal! Bai! Begira zehondo. Tidal egiten ditu eskaintzak, zuek ez badakizu ez zer kontxo den Tidal, normala. Tidal da streamingeko plataforma bat musikariek egindakoa. Nork egin zuen, Jay-Z edo... Jay-Z eta Taylor Swift hortik zegoen baita ere esaten, niri streaming plataforma da eta Apple Music ez dut nahi eta bla bla bla. Eta Spotify ez dare. Spotify kaka, Apple Music kaka. Bai, orduan hor sartu dien artista guztiak esaten dutena da hor bere eskaintza egiten dutela kalitatezko musikarekin eta noski enpresa hauek sablazo bat ez diotenez ematen, dirua lortzen dute beren seme alabei janaria emateko. Se pobreak. Eta noski presioak pizka bat igoz, baita ere. En fin, frogatu nahi baduzue, hor jartzen dute beren albumeko eduki esklusiboak. Super esklusiboak. Mega esklusiboak. Titulol. Katxondeo gutxi bageneukan saio honetan, Titulol. Agertzen da Titulol. Titulol bilatzen eta aukeratzen duzun bitartean, esan behar dut, saioaren bigarren partea agenda eta hori nahiko serioagoa dela.
Orduan, Bai. bai, seriotasunez hartuko dugu bigarren partea pausa musikaletan. Orduan hau bukatzerakoan nila juten naiz? Claro. Ah. Beti egiten dugun bezala. Bueno, pasaen Normalean. saioan ez, baina normalean, zure atala eta diba bat bezala. Artisten hiloa jarraituz Hollywoodera jungo gara aste honetan. A ber. Zer gertatu da Hollywooden? Aste honetan bi pelikula oso interesgarriak aurkeztu direla gure kartelera zineman. Lehenengoa Piratas del Caribe. Filtratu esena. Eta bigarrena Baywatch. Baywatch. Los vigilantes de la playa. Ez geneukan gu zerbait Baywatchekin. Bai, ez sintonia, baina... Bai, sintonia. Sintonia bat egin genuen programa batentzako, baina ez genuen sintonia beraz. Baina bueno, zein izan da gauza? Estreno horiek ez direla jun espero den... Baywatchup. Bai, hori... Zegin genuen gu horretarako. Urte eta piku, orain dela urte eta piku jarri genuen. Ahaztu. Gauza da, estreno horiek ez dutela lortu espero ziren diru sarrerak. Batez ere Baywatch oso diru gutxi lortu du estrenaldiarekin. Eta Hollywoodeko... A ber, barkatu, momentu bat. Ze tipo jarri dute David Hasselhoff ordezkatzeko? The Rock, Dwayne Johnson. David Hasselhoff ordezkatzen dugu Dwayne Johnsonekin eta Zac Efron. Eta Zac Efronekin eta nahi dugu diru sarrerak izatea mierdolo hori? Seriotan gaude? Beraiek espero zuten $50 milioi lehenengo bost egunetan. Lortu dituzte 23. Eta Piratas del Caribeko pelikula berberarekin espero zuten $1 milioi eta lortu dute 77. Eta hori noren kulpa da? Pirateriarena, sigur. Rotten Tomatoes. Baina Rotten Tomatoes kalifikazioen IMDB bezalako leku bat da, baina datu eta aparte jartzen dute pelikulei notak. Kritikak, bai. Eta esaten duena Hollywooden industria da Rotten Tomatoesen kritikak direla eta jendera ez dela juten zinemara eta ez diola pelikula hauek oportunitate bat eman. Hollywood nice, dirutxa gastatu dut pelikula mierdola hoetan, eta bide batean edo bestean justifikatu behar dut. Ja. Hori kabreatu zaitu. Bai, claro, normal. Lortu dut orduan, aste honetan. Es que, a ver, egiten baditugu pelikula onak, originalak, kalitatezkoak, ez dizut esango Titanic bat, baina esango dizut ez dakit Cars bat. Bere momentuan originala zela, eta horrelakoak. Cars ez da oso eredu ona, baina ez rek, vale? Animaziozkoak etortzen ari zaizkit. Nik espero nuen origen edo horrelako zerbait ateratzea, baina bueno. Damon Hill eta hauek agertzen zen pelikula hori? Damon Hill... Ez, Graham Hill, hori zen... Bai, Formula Rush. Ez zen Graham Hill. Ez. Niki Lauda. Eta James Hunt. Vale, Niki Lauda eta James Hunt. Edo ez dakit enigma bat, horrelakoak egiten baditugu originalak, bere historiarekin, bere argumentuarekin, produkzio ona... Vale, baina eske mierdoloak egiten badituzue, espero duzue. Sekuelak eta remake egiten badituzte momentu guztietan, bueno, Star Warsekin funtzionatzen du. Bai, a ber, baina Star Wars beste gauza bat da. Star Wars gaur egun oinarrizko... Star Wars marka daukan edo zen gauza, bueno, goratzen baduzue azkenengo titulo lehan txurroak. Claro, o sea, Star Wars daraman marka, o sea, Star Wars marka daraman edo zer, saltzen du bai edo bai, baina, en fin, mierdoloak egiten baditu, eta gainera Baywatch markarekin, espero dugu, edo Piratas del Caribe, zenbat pelikula egin dira eta ja, laugarrenetik aurrera ez daukate zentsurik. Diru sarrerak ematen badituzte, ja, ba... Es que, da... Jendeari gustatuko zaio hor Jack Sparrow, Johnny Depp ikustea. Johnny Depp gauzak egiten eta pluma pizkarekin, vale, oso Johnny ondo. Depp eta peluka bat. Johnny Depp eta peluka bat, oso ondo, venga.
Ba, bueno, gure sinemako saioa irekiko dugu orain urrengo astean sarean zehar izango da, sineman zehar. Ez. Bueno, zer egongo gaizki. En fin. Ez dago aurrekonturik pelikulak ikusteko, ez da? Ba, ikusteko bai, zu ordaintze badituzu, batez ere. Bah. Bueno, onaino ja berrien atal soramen hau, Borja Arbosa eskerrik asko gurekin egoteagatik, urrengo astean berri izango gara elkar gauza serioagoak esaten, Apple pizkat, en fin, bere partetik jartzen badu eta... urrengo astean da W gauza hori. Bai, astelenean bostean izango dugu Appleko aurkezpena kontatuko dugu gero baita, baina bueno, izango da. Aurkezpena, orduan, berriak badaude, ondo egingo dugu bestela, mierdola egingo dugu. Bueno, eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi, urrengo astera arte eta ez jarri puntuazio txarra Rotten Tomatoesen. Oso ondo. Orain pausa musikal bat, ur pizka bat edango dut mesedes, eta bueltan agendaren atala eta teknologia gehiago, zearen. Sarrian zehar.